Bueno, egun on guztioi eta ongi etorri gaurko saiora, bai bertatik jarraitzen naiz zaretenei eta baita kanpotik streaming bidez edo jarraitzen dezuenei. Nirekin batera gaurkoan Nora Kortabarria dauket, Film Highway enpresako kidea, eta bueno, zuk zeuk lehiaketa prestatzen edo burutu duena. Hau, okerez balimanago, urtarria eta martxoa bitartean, urtarria eta otsaila bitartean lehenengo pausoak eman dituzue, eta orain martxoan azken finala edo eukiko dute, eta bueno, horren berri ematera gatoz gaur foru aldundira. Gauza da, eta gero Norak beak detaile gehiago emango du, baina gauza da, garapen jasangarrirako helburua badakizute Nazio Batuek 2015ean ezarri zituela, azkenean pertsona, planeta eta onura dana bateratzeko 17 helburu edo finkatu ziran. Gipuzkoako Foru Aldundiak hasieratik horrekin lerrokatu zen, lehengo legealdian ere horretan lanean hasi ginen, gure agenda erabat lerrokatuz agenda berri horretara. Eta gainera gure helburu nagusia izan da legealdi hasieratik Gipuzkoa izatea desberdinkeria gutxien duen lurraldea, eta erabat lerrokatzen da beraz Nazio Batuen ODS hauekin, alegia nun desberdinkeria gutxigo egoten da eta pertsona jartzen da helburu nagusi bezala. Baina horretan Gipuzkoako Foru Aldundiak ezin du lana bakarrik egin noski, eta gizarte osoari dagokio helburu horiek garatzen jutea, eta zuk zeuk lehiaketa horren bitartez ere helburu hori jorratzeko asmoa daukagu. Besteak beste jakinda gizarte osoari bakarrik ez, baizik eta nerabei zuzentzen zaiela lehiaketa hau 14 eta 18 urte bitartekoei. Hoiek behar dute izan protagonista nagusi, etorkizuna beraiek baitira, eta beraz zailtasun guztien gainetik Film Highway taldeak hau aurrera eraman ahal izatea eta zuk zeu lehiaketa abian jarri ahal izatea aurten ere, benetan zoriontzekoa da, eta egokitzen ere jakitenen asmatu dezutelakoan zoriontzen zaituztegu. Baina bai azpimarra jarri nahi nuke ere, zuk zeu lehiaketa hau 14-18 urte bitartekoentzat sortua dela, eta Film Highway enpresa ere oso gazteek sortu zutela, alegia karrera bukatu eta berehala abian jarri zenuten ekimena, aisialdiari begira, gazte zuzenduta, eta bueno, besteak beste lehiaketa hau ere abian jarri dizute, eta horretarako gaitasuna izan dezute, beraz, bueno, gure eskerri beroena. Nora nahi dezunean, azalpenak emateko, zuk ezautzen dezu inor baino hobeto zer dan lehiaketa hau eta zertan datzan, eta horren inguruan informazioa emateko zurea da hitza. Oso onda. Bueno, eskerrik asko hitzengatikan eta gaurko gonbidapenagatikan, eta aurten ere bai beste behin zuk zeuk ekimena bestiagatikan eta apuestu eitziagatikan hau dana aurrera eramateko. Bai ala da, 3. urtez antolatzen gabiltza zuk zeuk lehiaketa hau. Aurten inoiz baino parte hartzea handiagoa lortu da, 900 gazte aritu dira parte hartzen azkenengo hilabetietan, eta gaur hasten den finalian, lehenengo sailkatu dira final honetara, 300 gazte hain zuzen ere bai. Eta, azken batean, zuk zeu lehiaketa zer dan, esan duzun bezala, hain garrantzitsua dian garapen iraunkorreko helburu hauek lantzen dira gaztien artean, modu ludiko eta dinamiko baten bitxartez, haiek justo nerabezaro etapa honetan dauden ez, eta esperimentatzeko gauzak ezagutzeko garaia dan bezala, haiei pizkat perspektiba lokal eta internazionala ematia dalako gure helburua honekin. Orduan, 2 hilabetez aritu dira gaztiak, hainbat ekintza egiten, bakoitza bere herrietan, hain zuzen ere, 30 herri ezberdinetako taldiak parte hartu da behar Euskal Herri osokoak, Gipuzkoa zein beste lurraldetakoak, eta hortan dabiltza. Orduan, hemen ere azpimarratu beharra da, esan duten bezala, Gipuzkoako Foru Aldundiak aurten emandaban laguntza, eta Euskal Herriko beste 11 eragile ere batu diala honetara, publiko zein pribatuak, hemen landu dian gai hauek lantzeko. Azken batean, lantzen gabizen gaixak, bai dira garapen iraunkorreko helburuak ardatz hartuta dituztenak, eta gero ekarri ditugu horrek gure errealitatera, ez? Orduan, bai gabiz lantzen, elkartasuna adibidez, Laboral Kutxan bitartez, gozerik ez izatea hasi fundazioakin, mugikortasun iraunkorra mugikin, ekoizpen eta kontsumo arduratsua auzolanekin, gero garrantzitsua dian, bizitzarako gaitasun horrek ez fundazioakin, eta azkenik etorkizuna sortzen edo gazten
aurrera begirako pauso horrek eman ahal izateko, Euskal Herriko hainbat unibertsitatekin, tartean Euskal Herriko Unibertsitatea bera, Mondragon Team Academy, Deustuko Unibertsitatea, IMH eta IED Kunstal Bilbao. Orduan azkenian, ekimen honi esker esan dezakegu, alde batetikan Euskal Herriko eragile zenbatek itzen dabena postu hori iraunkortasunera bidean, uztartzen dela gaztien motivazio horrekin, ze haiek lehiaketa batan momentutikan sari badaukate, ezta? Eta sari hori haientzako da, motivazio hori lotzen diena, batez ere aurten hainbesteko aisialdian mugatuta dagoan une honetan, bidei bat daukate, bidei baterako deskontua, aprobetxatu ahal izateko, eta bidei hori motivazio bezala eukitziaz gain, zuk aipatu dozu bezala, lehenengo 2 hilabete hauetan, bai urtarria eta bai otsailean indituzten ekintza horiei esker, bai izan da haientzako aisialdiaz gozatzeko modu bat, aurten hain, mugatuta gauden honetan, danok ere bai, ondo pasatu ahal izateko egunerokotasunean eta baitza ointzen ospatzen egeran final honetan ere bai. Ondo, Nora, iruditzen bali mazaizu laburpen txiki bat egingo dugu gazteleraz, bai, 2 bertsiotan egiten dugu, laburpentxo bat egingo dugu. Nora contaba muy bien cuál es el contenido de las acciones que han emprendido para intentar implicar a la juventud en los objetivos de desarrollo sostenible de Naciones Unidas. Saben que son 17 objetivos, no los vamos a ir detallando uno por uno, pero sí consideramos que es muy importante y desde luego desde la Diputación Foral de Guipúzcoa estamos trabajando en esta agenda y alineando las políticas públicas de la Diputación con respecto a esta Agenda 2030 de Objetivos de Desarrollo Sostenible. Y, evidentemente, implicar a la juventud en el cumplimiento de estos objetivos nos parece fundamental. Y si se puede hacer mediante un concurso como este de Sucseuk, que, muy dinámico y además que ha sabido adaptarse también en esta última edición a este contexto COVID que nos ha limitado tanto, como decía Nora, pues efectivamente, para nosotros como Diputación es una buena noticia que hayan podido seguir haciéndolo, porque efectivamente la agenda la seguimos teniendo encima de la mesa y los objetivos los tenemos que cumplir, porque al final estamos hablando de unos objetivos que van a ser beneficiosos para las personas, para el planeta, para que haya la menor desigualdad posible. Por lo tanto, felicitamos a Film Away también que son personas muy jóvenes también, como es evidente, por la implicación que han conseguido, por el apoyo que han conseguido no solamente de la Diputación, sino también de otros agentes públicos y privados para hacer este tipo de iniciativas que impliquen a la juventud. Nora, si quieres resumirnos cuál es la iniciativa que habéis desarrollado en este ámbito. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Sí, pues así es. Al final este concurso que se llama Sucseuk Lehiaketa, que es un concurso, pero también consideramos que es una red, ¿no?, de agentes implicados para conseguir estos objetivos de desarrollo sostenible o trabajarlos mediante una manera lúdica en este caso. Consiste en un concurso de 3 meses donde 900 jóvenes, en este caso en esta tercera edición de todo Euskal Herria, participan trabajando diferentes objetivos de desarrollo sostenible traídos también a nuestro territorio junto a diferentes organizaciones para poder pasarlo bien, aprender, descubrir nuevas cosas y a través de ello trabajar esa concienciación en los adolescentes de Euskadi, en estos jóvenes, para que ellos de una manera proactiva puedan ver que pueden ser también agentes de cambio, ¿no?, en su entorno de amistades, familiar, incluso de su pueblo o ciudad donde residen. Entonces, esta iniciativa surge para conseguir trabajar todo esto de una manera local y también con una perspectiva internacional, para, como he dicho, para unir, por un lado, agentes que apuesten por el cambio en el País Vasco y luego estos jóvenes que participan en grupos, en equipos que tienen entre 14 y 18 años. Entonces también hay un rango de edad muy interesante para trabajar estos temas y previamente hay una liga donde ellos hayan participado desde enero hasta ahora, a principios de marzo. Han desarrollado diferentes actividades y a través de ello han conseguido una puntuación que les ha llevado a la final que se está celebrando esta semana de una manera telemática, porque al final la final original siempre ha sido una gincana gigante que se ha hecho en Donostia, pero este año también, como fue el año pasado, el COVID nos ha impedido realizarlo de la manera idónea,
Pero bueno, aún así lo estamos desarrollando telemáticamente y cada equipo lo está desarrollando desde su casa o desde su colegio, desde su gazteleku, para poder disfrutar y seguir aprendiendo sobre estos temas. Bai, eskerrik asko Nora. Bueno, nik eskerrak emanen izkilen, Leno aipatu dut, baina Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat benetan importantea da, eta gero aipatu duzu kontzeptu bat nire asko gustatu zaidana, eta da agentes de cambio edo aldaketarako agenteak. Eta 14-18 urte bitarteko gaztek horretara bideratzea, benetan interesgarria da. Besteak beste, adin horretan interes handia daukatelako, besteak beste, adin horretan ere importantea dalako jakinaraztea, beraien implikazioak ze onurak hartzen dizkion gizarteari, behar dugulako beraien implikazioa, etorkizunerako gakoa dialako beraiek, eta gero ere, esperientziagatik ere, esaten dizut, 14-18 urte bitartean, bilaketarako agente izateaz gain, beraien ekimenaz gain, oso insistenteak izaten dialako bere inguruarekin eta kapaz izango diala ingurukoak ere horretara arrastratzeko. Eta beraz, benetan gure zorioni beroenak. Eta datozen urteetan ere, ibilbide oparo honi jarraitzea espero dugu. Hortik aurrea, galderaren bat izango bazenute erantzuteko preste gaudean. Bai. Aipatu duzu ekintza desberdinak egiten nahi diala helburu desberdinak lortzeko, ez dakit adibideen bat jartzea badakasun nolako ekintzak aidean burutzen edo pixkat horrei buruz? Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko ere bai, aipatu duzun horregatik, eta zure galdera lotuta, aldaketa eragi izateko gaitasun hori erakusterakoan, guztiz lotuta dago, orduan, oinarte ligan ziar, zuk zeu lehiaketako ligan ziar, itxen egon dian ekintzei dagokienez, beti, usatu jata hau azpimarratzia, beti ekintza berdina esaten dute, baina, elkartasuna lantzen da netako bata, askotan, iraunkortasunari buruz egeranean, etortzen jaku plastikoa burura, ez? Baina, karo, garapen iraunkorreko helburuak ez dituzte bakarrikan beti da nik lotu izan ditugun puntu horrek lantzen. Buelta handi bat ematen jaku guzti hori, ez? Orduan, elkartasuna iruditzen jata lantzen agabizen gaien importantinetako bat, eta horren barruan adibidez, aipatu duten lehen bezala, ekintzak itzen dira, bai, familian, kuadrian, eskolan, herrian, online beste ikastetxe batzukin, eta adibidez, familian itzen den ekintzaetako bat, simple, baina oso aberazgarri beti, izaten da, eta aldekideek inbiar da dela euren familiako nagusienekin elkartu, familiako zuaitz genealogikoain, eta familiain historia idatzi elkartasununeak azpimarratuz. Orduan, ekintza simple bada, edozein momentutan inaldoguna, aurten igual pertsonan ez batzuk ez, igual telefonuan edo pantailan bezaletik, baina ala ere bai gertutasun momentu hori bizitzen da, eta ekintza simple horren bitxartez, gazte asko deskurri dituzte euren familiari buruzko gauza batzuk orain arte jakin ez dituztenak. Eta horre lotu die konexio batet, esan dabe, ostras, nik hau balora guen bihar dut, ze daukat hemen, ez? Orduan, holako adibidez hori da adibide bat ekintza batena, ez dakana zuzenian, ez dakit, esan dugu bezala, iraunkortasuna plastikoak, ez dauka holako eragin zuzena, beti buruan ditugun gaietan, baina benetan oso ekintza baliogarri eta simplia. Orduan, gehienak horrelakoak izaten dira, ez? Gaztientzako erretza dian agitzeko, zerbait zaila bihurtzen da momentuan ez jako gustatzen, beti zailtasuna ematen diogu horri, orduan, erreztasunetik anbieratuta, hori izan alda, ekintza adibidetako bat bai. Eskerrik asko. Beste galderarik? Ez, orduan amaitu zatemango genuke. Eskerrik asko Nora. Eskerrik asko, zuri ere bai. Eta, honenak irabaz dezala. Hori da. Ia segerratzen da final honetan, eta eskerrik asko bai zuei, eta bai parte hartzen zabizten gazte, dinamizatzaile, irakasle, laguntzaile, eta eragile guztioi, zuek gabe hau esarako posible izango, eta espero dugu, hirugarren edizio hau esela, beste hainbat ospatzen jarraitu alizatia, hemendik aurrera ere bai. Elkarrekin gara danok sendoa. Hori da, garrantzitsena hori da. Eskerrik asko.